Ongitorri zemuz, hemen geha Soma, Dezitalko Horror Collection, Soma bueltan da, bosgarren saioak errezpanen banau. Aspaldiko partez, pixka desmantelauta dauketo hendike setapa, diskoa grabatzen ditu naiz, hemen dode, mikrobekoina martxan dode, lasango nuke, bai, ezkerraldetik entzute ditundik. Lau mikrokin da gitarrak eta grabatzen hola, kantautore disko berri, grabatzen egin hemen gela hontan bertan. Eta orduan, soinu txartela aldauta, eta zea, ordenadoreko konfigurazio audio asuntoa batez ere aldauta onda, da gero trastek hemen dan elkarren gainen, da, garaitxarrak izan dira bideojokutan aitzeko. Gabon ilargi, ongi etorri, kaixo, garaitxarrak izan dira bideojokutan aitzeko, baina, hemen nola pixkate antolatu eta asuntoa, gaur zuzeneko iteko moun, espero et ondo entzungo ala, ondo entzute ez ozta ilargi. Espero ondo entzungo ala eta ondo jute espero eta gorko saioa, teknikoki, are. Eta Somakin bukatzeko gogoaz, Zitalko Horror Collection itzulpenak nire biztu bueno behar du. Eta zuzenketak eta bar, eta bukatzeko gogoa, bukatzea hondik urruti du. Jokua eharra izatez aparte, lan hori ere, ardura hori hor dago, eta venga, aurrea, lagunok, aurrea. Ea ondo da bilen, Steamen sartuko geha. Baizta. Jatu ez, dana, martxan, zintzota jator. Oinez. Bai. Eta jarraitu ezagun partidakin. Ja, aztuta, esan pixkate nungin duazen. Simon Delta izeneko zentro baten onduan erori da. Oraindik saiatzen ari da arkara iristen, baina horretarako lehenik eta behin zetara joan behar du. Simonen bidea, ziaro galduta dago bai fizikoki eta bai psikologikoki, eta ni, okerro, ni Simon baina okerro. Ni naiz Simon. Agora, musikatu urbiltze daun. Simon ni naiz. Eta ea ba, gure zuzenketak eta fundamentu pixkatak initeitun. Simon! Kargatzen gehitxo tardatzen nahi da. Asuntoa lehen Steamek errore bat eman dit. Audio kontu batik errore bat eman dit Steamek. Eta etzan hasten jokua. Steamen jokua abiatzeko garaian, hortxe gehu zaitez aurra eta ezatzea. Gero indet, soinu txartela itzali, jokua piztu, eta orduan jaba zebilen, da gero soinu txartela piztu, eta zen ez, hau badabil, da aurrea. Baina, ez dakipa asuntu hola dan, ez dakipanik asuntu hola dan. Makina, errekitarrak gamberros, hauparreki, zemuz geha. Hemen arazo teknikoekin. Sakatu da badabil. Venga. Bai. Ze arazo tekniko eta ze 8 kuarto. Badabilela. Piskat raro dabil, uretan egin dugu beharra. Bai, arazo hundixe marrak, Esperoet momentu gauz bakarrik izatea. Normalen baino gehiago tarratu kargatzen. Martxartu du. Batu guen bilela. Igual soinu... igual zu basio kontzute zaizu jokoakin alderatuta, bale. Hortik gotena da. Ez dakit volumena ajustatu edo gerturatu pixkat. Eta volumena behare, volumena behare mekatu. Ingotena... mai gaineko audioa jetxi ingo pixkat. Lehen dikana jetxi baina geixio. Eta hola nik egin ontzongo nazu ezen ere. Jokua ze baino alto jarri dozu. Bajau, baldatik. Baldatik? Zer da balda? Nik hemen OBS-eko mai gaineko audioa jetxikoet. Eta horrekin ja nik uste moldatze gala. Eta, ataltu goitziti ere beste aukera bada. Baina uste ja, zango jazue hola zemuz don, baina espero eton don gola bain. Bueno, hori fallo tipiko izatea. Liburutegitik.
Ostia... Osa, txiste bat zan. Txiste bezala ulertu behar da arrekin interbentzio hori. Barka horrek ez dut txiste bezala irakurri. Bueno. Bueno, nun gindoa zen. Guretat, noski. Ez dut auke, eta hau eskubil... Ai ba, Dios, zer pasau da. Korte raro bat eman ditu. Hobeto, ea zarat askoko momentuan. Bueno, gehiago jetxikoet, Gehiago jetxikoetar. Gehiago gertu bat baiket mikro koskorra. Mikro gure, gitarra grabatzeko da, eta hau jarriet justo eskurago neukelako. Baina, handikan posible da gehiago jistea. Jokuana, noski, eta gehiago jetxiko da baina. Ze, importantena nere hotxa da. Gaizki donik esatea, baina hola da. Bueno, non gindoa zen. Ostia, kodarno ez dauket eskura zuzenketantzat, baina bueno. Hau dana behiratu nola esango nuke. Boa, faltzera noia, ondo segi ilargita eta zezupe, segi topera. Eskarrik asko bisitatik, reki. Segi zuke topea. Bueno. A ver, zertzan asunto hau. AU eskuliburua. Topa. Inteligentzia komplexua AN-7U. Mota mini AU. Urrutiko pilotua NA. Ez dakit ze hostia da, no? Ez dakit, adimena... K8 ahots modururik ez duen arren argi eta soinu simplifikatu bidez komunikatzeko gai da. Galduta tasio, zeharo galduta tasio. Ez dakit, nik ez dakit ideik hau zer den. Asunto hau zer da, ideik ez, Bani joaz ez dut deitzen. Gabon gitarrak, haupa zitazio esategun norbaitek, haupa norbait ongitorri. Gotzen altza asuntuaz. Ostia, hor pixka fuerte jotzeu... Aizea botatzea dutenen mikrobai pixka fuerte jotzeu. Zea bat berko nuke. Bueno, beren da. Gabon norbait. Ba... Asuntua... A ver, hau eskuliburuari gaizki. Mezuak. Zeta birkokatu nahi baduzu ez izan zalantzarik hori eskatzeko. Birkokatu? Zer da zeta eta Zeta gogo den lekua da, ez? Supuestamente. Ufa, galduta nabil, oso galduta nabil. Norbait, zertza biltz? Ahi altzea jokun baten jokatzen, eo, ze kontatzezu? Orokorren? Ba... Bai pixkat, ze? Sarbide registroa... Mirate, Hackers etorria honea... Hackersek beren 1000 xake partidira zidu, xakea! Xaken ez dut jokatu berre, Ez daukot bate goik xaken jokatzeko. Bueno, nien ez zertaz goatzen. Bueno, ni ez da naizela goatzen, eske, momentu nahi nintzen asko entera. Onartu berra guket. Historia erraro xamarra da, eta, bueno, xikat bat zantzu batzuk, baina ez gehiagire, Baina, bueno, hemen, honea sartu nitzala eta guatzen naiz, kanpoko leku nolakoan goatzen. Monster Hunter Wilds jokatu nahian, baina NASAk ordenagailoa beharko nuke horretarako. Ja, pentsatzet, joku berria da, eta teknikoki fuerte izango ez. NASAk ordenagailu bat edo PlayStation bat, besterik gabe. Baina, bueno, PlayStationakin, gero online apatu berri izatea, eta dana dauke bere asuntua. Hau txintxua zen o gaiztua zen? Ostia. Hori ekidin inbertzen hau laguna da. Horta zen ez batzen, Nahiko gaizki nabil, Espero zitalko etortzeaz, nahiko gaizki galduta... Delta, bale. Ekaitza... Tasio... Ze paso da. Ekaitza, zemuz? Barriro hemen? Bai, hemen abil. Ez dakit ezadezun berriz Twitchen edo berriz somako justu leku hontan, baina bai hemen, bi lekutan. Ez Legazpin, somako deltan eta Twitchen. Eta bueno, etorkizunen peer to ban. Ekaitza, zemuz dijoa zuen asuntua, zemuz da oider?
danak ondo? Sasoi honen da guztua? Ala esperoet, ala zantzian zitalko gaurrekon. Galdetu nion, bere zuzeneko baten da. Espaldin ez gela juntau, eta, bueno, ja ze, noizko espero dugu pertsona berri hori. Ze, broma da? Nola hilabetea aurretu zala? Ze ja jaio da? Eta ze, kontau, da dan ondo? Ze, eta izena duke ja? Gaur egin du hilabete bat? Broma, baizea, brometan aizea. Zitalkok, etzen olakoik esan, baina la azte bete, etzen ez esan? Zantzia ma ondo, okaro igual zuek premizia zuentzak utzi behar zuen? Bueno. Katxondo naizea, ez? Izena? Izena igual dauke. A ver. Ze pasatzea hemen? Martzel deitze alda, Martzel! Tezetakin? Bueno, zer dau jaun Andreok? Martzel! Martzel! Ongitorri mundura, Martzel. Jo, ze ondo, posta naiz. Martzel, nola dan Martzel? Egon baina entzun izen hori hola Martzel tezetakin. Martzelo, Martxel, Martzel, jo, posta naiz. Honun sasoi honen Martzel, naizta hilabete lehenago jaio. Eta azentazioa, Martzel! Ongi etorri Martzel, entzuten nahi altzean Martzel! Bueno. Martzel! Orduan sasoi honen, naizta behar baino, espero baino hilabete lehenago jaio. Ondo dago, sasoi honen, pixu hartzen, dana, loda seko. Bueno, posta naiz. Bajon daizuela. Ezautu aldu. Zitalko ezautu aldu. Martzelek. A ver, hau zer da? Laguna da o ze? Baina gure laguna da, ez? Baina gehiago, ez, igual ez, Joder. Bai, txo, zitalkorekin ibili gara. Vale. Haze, notizi ikaragarria, primizia, Twitchen, gaurkoan. Jo, zeharra. Kontuz Osaba zitalekin, bai, Osaba kanalla klasikoa, Bueno, azkarri biltzen hasi behar deu. Deltan egon geha... Antza gartzau. Zeppelin Transport. Zitalda Martzelena naia txikia. Naia zorotxoa. Ni... galduxa martuta, Mendikan ezin da pasa, bateunez. Bai. Ez da. Bai. Careful, Simon, careful. Kontuz, Simon, kontuz. Zeinek esan ditu? Ze, salto diteko mungea, ez? Lasai asko. Ez? Eriotza, ez da? Edo? Audio aldetik ondo gabiltzo baina, ez? Ez
da barazoik, entzutea zue, joko entzute zue. Eta zupe, Eider Gorraren abestia noiz? Jo, ba, nik pentsatu, hortaz azken aste hauetan, Thanks, little man. Eskerrik asko gizontxo. Dirudizuna baino, ez dut ondo irakurri, baina ematen ondo itzulita zehola hori, ez? Gizontxo, dirudizuna baino, ez dakit zer... Ba, besti asuntoa... A ber, zegogo, Eider Gorrok. Horrutzi genuen pendiente, kantu baten bersio bat iteko itzulita nahi nunin nik. Eiderrek bialdu zian inglesez kantauta originala bezala, askoa. Eta itzulpena egiteko asmo dauket, ba... Zer dizu, nola disko asuntoak enabilen grabazioa, gero ikasketak eta kristua, ba... Ez dut buru euki beste abestetan pentsatzeko. Baina ojo, egite duen. Oain grabatzen nahi naiz nire kantuak eman, kantautore disko berriako. Eta asmoa neuken hori bukautakon heltzea, Eiderrekin itako kantu batei edo beste batzui edo. Baina, tardatzen nahi naiz, baina hola, izugarri oso mantxo nabil. Beste gauza batzu ematen nahi naiz prioridadea, ikasketai eta gero, ba, jardunare eskasa. Bai ondo, ez diezu entzulei zure motoabentura kontauko? Ez da upresik, dio Eider Gorrok. Ba, earki, ez nik epresaik ez, baina burun daukete, akordatzen naiz, bimaino diotan. Baina, nire bizitza musikala pixkat komplexua da, kontatuko izuet beste baten. Eta nire bizitza komplexua da orokorren da, musikala bastante komplexua da. Baina hori oso proiektu politxe da, Eiderrekin iteko kantua eta egin behar dugu. Eta presei gabe, baina egin behar dugu. Nire motoabenturak, motoko karneta ateatzen nahi naiz. Abentura, eta gaur TFE, ongietorri TFE, zemuz. Eta, uste gaur moton ibiltzen nahitu naiz lagun batekin, ikasteko pixka kanbiok iten, teorikoa aprobu nuen, baina praktikoa inberret eta ikasten nahi naiz. Baina ibili gabea eta hemen galdu xamar, bitu hemen botoi badago. Ez dakit nola itean klik, bale, hemen zozeu gau, bidalketa Zepelinak antena irratia, bale, hau hemen dago asuntua, bidalketa zehaztu gabe, zeta Gabon TFE eta Eider Gorra, zemu zeate, diortxue hilargik. A ber, asuntua Malfunk, haimatxo salde fi, lambda, zeta, lambda, fi. Etorriko, zitalko, laguntzea hemen zein behar dan, ze galdutan abil, Zeppelin, eko, garraioa eskatu, ezin izan da esteka bat ezarri. Ondo, lasai txikiarekin. Urrazpian berriro? TFE, ala nabil TFE, urazpin, berriz urazpin. Gorrotuet urazpin hiltzea, baina ala dabila asuntua. Zuzelan hilarki, esateizu Eider Gorrok. Eta ekaitzak esateu, ordenagailua prestatu dizu, jokua itzuli, eta orain jokua pasatu behar dizu. Bai. Indu, ordenagailoa prestau, gero, jokua itzuli du, gero, instalatu indit jokua eta itzulpena, jokua gaina ez dut erosi berrik izan, ez zitalkok bialduit extraofizialki, instalatu, itzulpena instalatu, play eman dio jokuai, eta jokua pasatzeko ere fundamentuik ez, Jode. Epa hilargi, eta kenie, kompainie, azkeneko zuzenekoa ikusi behartzen nun hasi aurretik.
Azkeneko zuzenekoan berdin, ez erra argitzen azkeneko zuzenekoak. Ni ondo hidrogorro, esati guilergik. A ber. Garraioa eskatu, ezin da esteka bat ezarri... Vale, Zeppelin asuntoa dago, Zeppelinak eskatzeko egoera geldituta eta hemen egoera batez bapez. Zeppelinak eskatzeko zeozein merkoa. A ber, antena. Vale, hemen daukeu delta, teta... Seinalearen intentsitatea. Bueno. Zeppelinak antena asunto daukeu, Zeppelinakin, ez? Hemen daukeu frekuentzik izango ja, 840, 49, 46... Irratia. Errore, audio buffer kaltetua. Fitxategiak berrezarri? Bai, berrezartzen. Bi artxibo berreskuratu dira. Onartu. Soinu erreproduzigailu bat. You can see the Zeppelin now. Good. Sorry about the mess. Without the positioning system, the Zeps just keep losing their set routes. Voljet did say that you could have fixed it on your side by rejigging the antenna. Guess it doesn't matter now. Are all of you coming? No, just me, Goy, and Creer. Akers is set on being a stubborn old man. All right. See you soon, Brandon. Happy evac. Evakuazio zoriontsua. Evakuazio zoriontsua... Opa dizut izango litzake olako zozez. Bai, aldatu merko litzake hori, Kodernon bilan joa itzulpenak apuntatzeko. Lagunok. Ea ba, evakuazio zoriontsua esan dio. Eta ni jarriko nuke evakuazio ondo dago, ez? Evakuazio ondo dago, ez? Euskaraz. Hola. Evakuazio ni gustatu ondo dagoela. Nongin da zen. Soma zuzenketak 3 Laure ingan ituen, ez? Ze hau bosgarren zuzenekoa, somakin nik uste. Soma zuzenketak 5 jarrikoet eta evakuazio zoriontsua opa dizut, esango nuke. Soma... Evakuazio... Opa! Vale, eta bigarren audioa entzungo dugu. Peter, can you hear me? I hear you, Terry. I mean, Mr. Akers, sir. I've changed my mind. I would like to come to Theta. Let Delta sleep. Of course. Wow. Honestly, didn't expect to hear from you again. Such a long time since you checked in. We have a few divers in a Zeppelin surveying Lambda at the moment. I'll just make sure they pick you up when they're done. Thank you for the warning. I'll make sure they feel welcome. Okay. See you when you get here. Asuntua... Telefonoa joka. Barkako jazu, hartu inberatu.
bai. Astelena bakarrik da, antxoak ama. Bai, beak bakoro tauko, Telegramatik daitzen izan dut, da, bai, esan bialtzeko, Oida. Bai, berezitasunen bat. Bai, eta bestelare, berze kantu lantzen nahi dian bialtzalin baite, ja pixka jakitna juteko. Oida. Bai, primeran. Oso ondo. Zuri, bai, itzengo dugu. Kaixo, baten bat gehatzea? Bueno, lan eskaintza bat zan da, hartu ingo gaina. Ara. Eta puta, nora telefonoa? Bueno, ordu hauetan, ja te digo, ze ordu da? 9 laurden gutxi. Ordu hauetan, lan eskaintza bat. Zoro da kontua, Mundua erotuta da ziarra. Lauretatik 9 laurden gutxi da, datorren astelenen musika eskola bateako. Ara. Gitarra irakaskuntza berri sartuan ere bizitzan. Eta, ojo, pixkate... Pixkalan zora da, ordu erdiko klasek izatea. Mundua olo zoro bat da. Ordu erdiro ikasle bat... Pixka zora izatea, baina gara, martxartzun arte, Baina, bueno, ondo. A ver, Olo zoro momentua. Beti emertu momentu bat olo zoro aipatzeko. Eta batzak izan mani zuen lagunok. Berriz entzumarko dugu hau, ze jaztu intzait. Hau da fundamentu hau. Ez zuzeneko iten ez, zema den moda makego. Gaizkin abila. Berriz entzumo eta. You can see the Zeppelin now. Good. Sorry about the mess. Without the positioning system, the Zeps just keep losing their set routes. Voljet did say that you could have fixed it on your side by rejigging the antenna. Guess it doesn't matter now. Vale, antenak birkonektatu behar dira. Just me, Goy, and Creer. Akers is set up being a stubborn old man. All right. See you soon, Brandon. Happy evac. Antenak birkonektatu. Can you hear me? I hear you, Terry. I mean, Mr. Akers, sir. I've
changed my mind. I would like to come to Theta. Let Delta sleep. Of course. Wow. Honestly, didn't expect to hear from you again. Such a long time since you checked in. We have a few divers in a Zeppelin surveying Lambda at the moment. I'll just make sure they pick you up when they're done. Thank you for the warning. I'll make sure they feel welcome. Okay. See you when you get here. Epa. Antena konektatzea da orduan asuntua, ez? Eta... ze... hor bat? Bueno, antena bat izango da? Bai... Eskilara da igotzeko, ez? Ez igual ez, Igual flipa hoen dut, Flipa hoen dut, doina latz, ez? Igual ez, Ez dakit igoin behar den, o beti konektatzen, o dan, o ez dan. Ez dauk antena itxuraik, ez? No igual, bai, Eta hau? Horren gara. Ez gara honen gara. Hostia, heltzeko botoia zein da? Vamos. Vale. Joder, ez da asmatzen, Nik uste hemen egon itzala, igual, ez? Aurreko saion, aurreko zuzenekon. Aurreko zuzenekon, hostia. Joder, salto. Bueno, odoi eman dio. Esto ez errein, baina igual... bai. Registroa. Mezuak. Hackers oso gauza martzianoak egiten ari da. Zepelina zetara eraman berri du. Ez utzia koplatzen. Blokeatu. Kotile hau. Bueno, antena igual martxan jarri dago, ez? La dirudi? Igual martxan jarri dago, ez? Honekin. Iruipen hori emateit, mapa ikusita eta bar. Ba, ojo. Nik uste nun hemen batetik beste ibiltzea oso arriskutsua zala hauekatik, baina eske hauek ez da ez egiten. Nik uste rekordori neuken, kontu zibili hortzala eta bla, baina ez du maten ala. Lasai asko, beltz batetik bestea. Vale, hau zer da... Ipa... Hau ez da lehenoko... Mendik egoko gau. Hostia, Simon, salto intzak. Bai, ondo. Martzel jaio da lagunok.
Horrek bai. Bai. Jaio egin da, jaio. Notizik era, Oye, en un espero. Bueno, hor ego berde edo. Titi andaia da. Esnatu inda gaina. Jaio bakarrik ez, esnature bai. Martzel, kaixo. Nik ez da. A ver. Hey. Ozen. Ka? Zea, Simon? Zer fundamentu, Simon? Hostia. Zure zuzeneko ikusten da, otazio dupe. Ikusten eta entzuten. Jode. Ba, ze zuzeneko atokatu zaion, Ez teula asmatzen, Ez teula asmatzen, Jaun Andreok. Ze gaizki. Mendik ez dare. Mendik ez dare. Mendik. Oh no. Baldar, traketx. Joa. Entxado etorra ego inberko zala antenan asuntoako, baina ez dakit, oin du dauket. Hau ben dioro, Galduta zeharotazio. Mendik, mataunez ez dago ezer. Beste... lehen heroina izen lekua. La amildegin moko badago, urtek ez da. Argi eta garbi. Atzetik datorkit, errobota. Zer du da? Behatzik bost gutxi. Ba, asunto txarra, Momentuz. Hemen... lehen hona izan lekoa dago? Ba, izta. Man, you can really tell when Alfred is off platform. This place turns into such a locker room. Not in a good way, either. Vale, hau. Lehengo lekoa, bai. Vale, hor, igoi iz... I don't know, man. I just say we can Ez dakit osaba. even when women are around, you know? Yeah. Hey, could you maybe help? I need to get to Theta. Help me out here, will you? You'd let her manage your payload? What? That doesn't even make sense. Come on. Stop messing around and get back to work. Nahikoa da idiota egiteaz eta lan egiteaz. Forget it, Akers. I'm not playing with you anymore. As if chess wasn't boring enough. You just have to go and win in 4 moves or whatever. Idiota egiteaz. Leloarena egiteaz, edo erregelarena egite... oire ez da ondo. Nahikoa da idiorena egiteaz. Nola jarrikoet. Bueno, apunta dengoet eta jarrikoet nola. Nahikoa da idiota egiteaz. Nola zan idiota egiteaz eta... Vale. Jarrikoet ondo gero. Itzuli jokora. Did you move the outer shields? No, the thin one.
The yielder. Yeah, I know it's not technically a shield. Never mind. I found it. Why would you want to go to Theta? Why be a small fish in a big pond, you know? Tell you the truth, I fucking love my job. I love that Delta is such a tight operation. I get to try everything here. Looks okay, right? Yeah, it'll do. Careful, Brand. Nice and easy. Hey, try the other one. It's not working. Yeah, just need a few more. Erabili esteka, 840. Looks okay, right? Yeah, it'll do. Ba, opa. Careful, Brand. Nice and easy. Hey, try the other one. It's not working. Looks okay, right? Yeah, it'll do. Careful, Brand. Nice and easy. Erabili esteka, 0,49. Gauzadak apuntu beharko nituzke. 0,49. Bazpare? Ibaios, Txaldeon, Gabon, zemuz geha. Zera horreta behatzi, bestea 800 piko gola etzan. Ondo, Ibaios, ondo pixka galduta, somakin pixka galduta. Egi esan berra balin badeu, naiz asko gulertzen historia, baina ondo. 216. Hemen egia frekuentzi batzuk, olako zoze apuntatzen. Esteka hori, esteka izangoa. Oso galdut. Esteka hori, esteka izangoa edo igual gaizki itzulita dago. Zortzion da berrogei bai. Zortzion da berrogei izan. Eta goen, ba... Zai. Inbokazu zitan eta asko lagunduko dizu. Hauen momentu zola utzikoet. Bai, gutxi batzuk gehiago. Hey, you! Don't worry about it. I got this. Ez kezkatu badut. Listen, Help me out here, will you? Looks okay, right? Yeah, it'll do. Hey, try the other one. It's not working. Hoi demo guztien hori izaten nahi da. Gauza berdina. Eta epa, hau transportadorea da. Bagoaz nun baitea. Zeo zein jote deun, ojo. Uretatik atea gea. Postekoa. Eta hemen... Duda auket, nintzen, ez nintzen, Duda auket, epa...
Uste temanen ginela, odola edo. Argiak min egiten dit begietan. Esaten ari zara ez dudala haragi beirakorra hau behar nire burezurrean salbazio ikusi ahal izateko. Gustatuko zait kentzea, jainkozko eginkizun hau ez oztopatzea. Zer itzaizu itzulpena? Nahiko ondo dago, ez? Vitreous Flesh, haragi beirakor. Beirakorra, Odala edo, eriotza. Itzulpenai buruzko iruzkine balin moak ezue, esaiazue, nik un momentu zola utziko nuke, ez dakit oso ondo, haragi beirakor. Kaban dios, beste dei baukete. Barka baiazue, lan asunto bada eta... Bai, astelenan bai. Esan zea, astelena bakarrik dala printzipioz, ez? Ez, bukatu guan da... Bukatu da, baina prepatzen beste oposizio bateko antzolako baletxako postu bateko prepatzen. Baina korrik azten, da baliretzen inoiz zago azterketa, Bai, esango jakar bakoitzak gutxura ere ze kantu dauden, pixkatola prepauta joteko, eta... Earki motel. A ber... Bai... Uidek, eta a ber dana ondo jutean, bakuntzakin, da hori. Bai, lasai. Bai, presai gabe. Bai, telegrametiko idek, primeran. Bai, eta dudan bali mazakatu galdutuko idu, baina, bueno. Teleneko gandik alden bazeok eta... Erki... Idek eta berdin, bezarka bat. Jo... Epa... Ibila legenda, etorri zaigu. Ni beste legenda batekin erintzen telefonotik itzeiten. Ez dut esango, hemen zegero YouTubeen da peer-to-ben ikustea, baina txaten idatzeko izuet, zeintzan. Telefonotik ditu itena. Beste gabe, musika eskola baten laniteko da ordezkapen bat, eta titularrak daitzezian, komentatzeko asuntua. Ez dira orduke lan asuntotako, gaueko 9 eta 5 eta... Bueno. Nik uste ondo daula, itzulpena ondo daula. Osea que venga. Tasio ospetsuekin kodeatzen, ja egia da,
Ibila 87, Ibaios Eus, Ilargi, Norbait, da, olako peinakin ibiltzen naiz izketan. Harritzeko asuntoa. Gure zaindariaren odol beltzean dudan islak xuxurlatzen dit. Infernu honetatik salbatu behar zaituztet, utzi lo egiten ikusi ditudan amets argietan giltzapetu. Ze? Zital? Zuzenean? Zital? Hori, izan ditu itxek? Ez da dorri hemen laguntzea? Ez da kontuatuko oso igual. Igual oso okupota egile zeaken. Beste itzulpenaken. Ez, Dezitalko Horror Collectionek nahiko lan baduke. Noski horri buruz nen bilen. Kontraprogramatzen. Gitarra klasak emotxo superiordezko orduan? Bai, datorren astelenen egun bateako da, Egun bateako da, datorren asteleneako. Gustatzen nahi zaizu Soma? Bueno... kontraprogramazioa, Gabon Zital. Gabon Zital, hemen lanak, hemen lanak. Hemen arazoak. Soma gustatzen nahi zait, atmosfera aldetik eta jokua orokorren, baina esan barrauketen nahi zela, asko enteatzen nahi historiakin. Hombre, gustetola dala, Gustetola dala, joku nasierako partea da, danak barroi hori dauke ez dakit uste pasatzean, hori da bere zea. Baina galduta sentitzen nahi zegia esan oso. Zure zein gendan, oso galduta gaude. Gero itzulpenen asuntoare badago, bendik retokek behar ditu, itzulpenak zuzenketak eta bar. Eta orduan batzutan gehiago nago, behira, historiai baino, aber ondo itzulita dago, aber esaldik ondo ina dauden, da. Bueno, bauzken nire erazotxok, gena izela enteatzen, baina, bueno, ondo, bestela ondo. Hemen pixkat historia asuntoa zeon, ez? Bueno, historia, esaldi horiek izan dien, alde hemendik, hostia. Esaldi... Ze... Ezereza. Armairuan ezereza. Ibratzeko erki, armairu manda. Itxaron, komunean nago. Laster noa. Kakainean, hori momentu aproposa da, Twitchen aholkuko emateko. Irratia jarri garuzu martxan. Ze, aitzaki berri dia hoik, etzela enteatzen ez onartzeko. Bai. Bai, irratia martxan... Nik esan... Partida berria jarraitu ez. Xaken jokatzeko ez toket bateko hoik. Batez, Irratia martxan jarri behar da. Nik ustat jarrietela. Igual ez. Frekuentzia asunto bat horri bilet, baina igual irratia martxan jarrietela, igual gehitxo esatea. Zirrara garria... Baina kanpoan dago. Usteteon, ez dakit seguro irratia zan o zertzan. Zeo zein dut, baina... Zirarra garria. Ez ondo dago, nik naztu nahi ziragortzakon. Zirarra garria da ikustea. Frekuentzia asunto... Zentratu nadien, pixkat. Txata edo jokua, ze. Frekuentzia asuntuak zer ikusia izango du xakeaken. Ez dut uste. Zirraragarria da ikustea nola WoWk delta eskatzen duen. Hoi ondo dago? It's exciting to watch WoW chime delta. Nola WoWk delta eskatzen duen. Ez dut uste. Inglesa ez dakizuenak, esaldi hori... Claim, zer da claim? Eskatu, da, claim. Zesatea zue, inglesa ez dakizuenak. Hoi ondo da hola eritzu dizue. Bakizue, zuzenketa, jo. Itzulpena zuzentzen egea. Reklamar. WoWk delta eskatzen den, ondo, ez? Suposantza da horrela dela, baina ez dut oso ondo ulertzen. Zer da WoW? Zer da delta, lasai, hoi dana nik ez dakit. Baina, hor WoW jartzeu, da hemen WoW. Hori ondo da, delta. Duela urte erdi kezkatuko nintzen. Goiak eta Wanek... Goia? Makineriaren odol beltza garbituko zuten. Orain lur zatituek delta osatzen dutela dirudi.
edo eklipsatu ere egiten dutela. Claim jartzen dute keien webguneetan kodea lortzeko. Bueno, nik uste ondo daula, Bide batez, eta ez dakit zergatik, baina zure streamea ezkerreko bozgailuan bakarrik entzuten du, no jodas. No jodas. Ostia, bakitzatidan. TFE, oain behiratu pixkat, Aber, hola segitzen edo ez, Uste bakitela zatidan. Eta nire hotxa ez dezu bi aldatik entzuten? Oso basio entzuten dut, igual horretik izango da. Lasai ez da ezer. Seguro? Seguro? Batetik entzutea o bitatik entzutea? Nik bitatik entzutea, baina ez dakit ondo nahi zen, Ze... Hemen, audio mailan bitan banatuet gauza bat, eta bat... Ostia... Eta ero bakarra utziet, eta... Txaina... Itxango jazu baina... Oain nabertzen mozen zute zuen. Ez da, hori ez dauket oso ondo. Bi altatik entzute zuen. Bi alta gozakin nahi zeatenak. Ilargi seguru mobilen daukela, horrez da bantzematek. Bueno, berdin daz ez daz jakingo nola konpondu. Eske rollo bat dauket, soinu txartela aldauta... Diskoa grabatzen nahi naiz, da... Dan aldauta dauket eta... Oso baxu entzuten du Ibaiosak, altu goitzen merkoet. Bueno. Subtotal. Aurra segi behar daula historiaken. Oain zitalkon ahalko balima dauzkegu asko aurratuko dugu. Eta... Zuki bila jokauta daukezu zea, Soma. Galdetu diazu ia zeirutza egiten da. Ni mugokerren hau eta ondo entzutet. Lasai, volumena topera igo dut. Bera, Ibai, hori inberdan lehenengo gauza. Vale, ondo. Baina norbait egin bada bi altabozekin, konprobuza, zuegia bitatik aitzen. Bueno, berdin da, ez da jakingo konpontzen. Ke ba, zita libere garaien pixkat ikusi nion jolasten eta asko uste dut zaiten. Tasio, ezkerrekoan eta askumakoan udaberriko itxasoko asmarra soinuak jartzeko. Tasio, ezkerrekoan. Zital is riding with a party of 3. Zital, oen dela 5 minutu hasiezu zuzenekoa, ez? Eta ja riding diazu. Jesus. Eskarrik asko. Eta komunen eitzinen zuzeneko egiten, por cierto. Baina udaberriko itxasoko asmarra soinuak jartzeko. Zitalek, Rider from Zital, haha. Ja, zuzenekon komunion zinen, bai, galdera bere egin dion nire buruari. Bueno, guazen, antena ez, irratia martxan jarri behar da. Honek antena bat emateu. Scatologic Stream, komunera joan nahi zuzenekoa jarrita. Careful brand. Kontuz brand. Zitalko. Itzulpen egitera nindoa, baina hemen geratuko naiz. Earki zitalko, hau alda esan diazuna martxan jarri hartzana, hori da. Nik indetena da, hori da irratia. Hau irrati raroa, Nik indetena da, estekak, apunta huin ditut, lasai. Apunta huin ditut, xilio nahi. Apunta huin ditut, hemen dauden frekuentzik, frekuentzi diala pentsau, 216, 800, 0,9. Eta karo, hemen apunta hu bezala egitezu batea hau bestea, ez? Zital potru ikututen baina. Eta... Takikile.
Apa gaurrela, txipiroiak saltxan aurkitu dituzu? Txipiroiak saltxan. Rekitarrak, gabon berriz ere. Txipiroiak saltxan aurkitu dituzu. Saltzan. Saltzan. Ba, ez dakit. Oain gontan, aurren lehen txista bat indizu ez da rapau, eta oain berriz berdin gaudela esango nuke. Bueno, zita alfavorez. Atera nazazu hemendik. Hau moitzet, baten frekuentzia dago, besten bestea, kanal aldatu itea, eta Z. Eta zer da asuntua? Zer da asuntua, zital? Hemen beste numeroa da, bale, ondo. Irua, o... Bia, lau, bost. Bai, bost, 0,49. Bale, eta, oin dut, eta, seinalea topatu. Eta gero kanalak. Eta seinalea nola topatzet. Hor kanalak, eta kanalak ja topau ditut. Probau frekuentzik. Baina nola probau frekuentzik? Nik ez dut frekuentzik probau hemen. Zena, hemen ez dago ezer. Hiru horiek aukeratzen dituzu eta kanal baten jarri dizu frekuentzia. Zer gaio inberdat. Hau, igual apunto dengo eta hau 5. kanala dala. Eta... Eta hau... Bat, ez, bi... Hau bigarrena. Eske zer gehiago ez dut ikusten hemen probatzeko, hemen aurkitu ditut. Baina ez dakit zeinetan utzi, o... Hemen zazpigarrena. Zazpigarren kanalen, zeion... Berreunda masi frekuentzia. Hoi dena bauket. Hiruiek ikusitut, bakoitza ze kanaldan, da ze frekuentzia auketan apuntauta hau. Baina... Ta, oain ze. Eske... Ez da tantaitzan. Igual koloreak ere apuntatu. Eskarrik asko, egoioz, arrazoi. Alza dantaitzan. Eta berde. Alza du lartzen. Ez dakite bazpa ere, bai, oz, antzeman da, hor, zeinuenan signalizen fuerte. Egia da, beste olako gela bat zehola, bueno, gela bat, o bunker bat, o zain nola ditu, hoitako leku bat zehola, eta hor bai, ordenaren irrati asuntoa gehiago manejatzen zala, non saioko naiz leku horta juten, eta iago hain dauken informazioekin. Joan irratira. Irratira? Oin egon naizen irratira? Zital? Eta sartu 840 kanala. Oin egon naizen irratira diozu. Ostia, igual galdu naiz, Control room? Edo lehen... Eta aukeratu marra hor lebia, bale. Baina nuntzan, ostia... Orientazioa galtzen nik leku hontan, baina... Ama... Desastre, desastre. Ibaiosek irratietan maiztasun kontuak buruan eduki beharko dituzke dagoeneko afuego. Bai, ala uzke. Agarra mentzan. Ostia! Noa jo naiz, me caben dios! Zan hemen, caben dio. Caben dioro, Bai, baina ulertzen dut hemen galtzean, non dago irratia?
Hemen zan. Ez, baina hemen antena dago. Ez gai... Vale, hemen inguruntzan, Vale, hemen. Vale, hemen ga. Venga. Vale, zitalko esan diguna. Sartu 840 kanala, eta aukeratu marra orlegia. Marra orlegia. Bigarren kanala, 840 maiztasuna. Zitalko hau indau. Zitalko esker. Mapa bat behar duzu, bai. Mapa falta nabarmen hauket. Ez da mapaik ez. Jokuk ez dauke mapa. Zer dago. Zertan zeinu hori? Zer hostia zan zeinu hori? 840 kanala esan du, ez maiztasuna. Kanala hemen, kanala bi, eta hemen goian 840 jartzeu, orduan nik ulertzet 840 maiztasuna dala. Hori da nire interpretazioa. Eta guztetena bilera oso oker. Orduan. Ezin zu 840 idatzi? Nun idatzi? Ze? Hemen 840 eman? Ez da, zeroik, ez. Zerotu geha, ez. Ez, hemen, a ber, hemen... Ez. Vale, ez. Ez, haula. Bueno, orduan ze. Hori jarri deu. Eta baina hemen behituko deu. Ez que hemen etzen ordena horrein martxan. Beste leku bat entzan. Eo? Itxaron, Vale, ez da lehen zaigatuko da. Ba asuntua. Nahi, zurrutia jongo bazparez, gero zitelako esan noit, jun horrea eta galduta. Zein da jokoa? Soma. Jokoak soma izan hau. Ez dakit hori den hor panela. Zeberin transporteta, hau, geldi. Begira eskumara. Hau. Jak. Bidalketa, zepelinak, antena. Claro, rekin galdera zein da jokoa, soma, haber somaan jokoa, edo galdera zen, zein da jokoa, hemen da bilki zuen jokoa zein da, ze rollo, ze ambiente, zein da jokoa hemen, igual hori zen galdera. Begira eskumara, hor, zepelinak, eko, errorea, garraioa eskatu, teto, garraioa eskatu, ez eta ez, gaizki, antena, vale, antena asuntoaz, 840, seinalearen intentsitatea, tak, esteka ezarria, tak, eskatu Uber, irratia, tak, hau, lehen entzun dugu ez? Kusezako zepelina... Bai, hau lehen entzun dugu, hau ja revisatu dugu, zitalko eta apunta dugu zuzenketatarako. Ebakuazio zorion txua, opa dizut, jarri dugu. Bueno, hori lasai idatzeko eta zen, zure webgunen, zure... Artazio, sinalizan egin zenituen gauza hauek,
Ahal dugu Podemos. A ber, Zepelinak... Ah, 840koa, Zeppelin 840... Honek bai, joder. Ez du erantzuten, garraio eskatu. Motorraren akatsa. Bale, motorren dauke akatsa, orduan. Motorra konpontza joan behar dugu, Zeppelinai. Hori da, ez? Bai, motorra konpontzea. Venga. Bueno, homberros, ondo segi. Ui! Reki, ondo segi, Reki. Gabon pasa. Ui! Baiora gitarrak. Irratiko antena ondo jarri behar duzu eskatzeko. Ados. Jaun Andreok ados. Vale. Ok. Eta antena ondo jartzeko, horren antena nundo asmatu berkot. Se asusta bandit, paisaje honek. Hemen ez dago zeinik. Baina hemen mapa koizkor badago. Omega, Theta, Delta, Omicron, Phi, Lao, Tau. Baskonia. Bueno, antena ondo jartzea joan behar du beraz. Eta... antena hori... Bravo. Antena hori nun ote da hon. Hori da, pixkate... kezka sortarazte ditena. Antena hori nun ote da hon. Danak dumen antena itxura, torre guztik. Ega lehen ikusiet zer egin behar duzu, nora joan behar zara, naiz ezertaz oroitzen. Poema bada? Zitar. Poema bat zan hori norbait. Ez dakit, nire nahiz ondo batzen, leku batetik... Bueno, ez da nahizen ondo batzen. Inoizen ondo barneratu zertan eginan. Baina, bueno, leku batetik beste joan behar dugu. Asuntua da, ez dakigula oso zein gehan. Eta, irrati bidez pertsona batzukin, da gero makina bihurtu jan gauza raro batzukin. Hitzein dugu. Hey, can you hear me? Make yourself useful. Eta guain, hemen ondamendimuko bate onda, eta batzuk iesin du beste leku batzuta, eta horreagoaz behin gana, ulertzetena gutxora, era? Zeppelinen panelean antena atalean ezintzen ezer egin, ne? Zeppelinaren panelean antena atalean. Ez dut usta menzoaz zerrein daikenik. Inberko deuna berta joan, ez? Ja, garo, ez daukete 0,49 aukeratu. Irratian. Bale? Bale, bain, irratian nuntzan... Nik ustetan ingurutik etorri nahizela, ez? Aurreko bueltan. Bai, mendo. Horia, errorea, garraio posizioak ez dakizar, eta gara bueltatu eta eskatu Zeppelina, hor jartzen zuen gorriz. Ufa. Ja, bost. Careful, Bran. Nice and easy. Vale. Looks okay, right?
hor jartzen zuen gorriz. Eta orain joan panelera berriz. Eta orain inberdu Zeppelina askatu. Eko! Transport active. Unspecified cargo. The Zeppelin's on its way. Better get ready. Eko hori ondo ongoa, ez? Ez dut ondo ulertzen zesan nahi duen, baina itzulpen aldetik ondo ongoa, ez? Eta orain joan laukiaren erdira. Lauki, hau! That's definitely the Zeppelin. Zeppelin! E cuando arrivo a casa, ecco, Nescafé cappuccino. Hori da, ikusgailuan jartzen duzun energia gutxiago erabiltzenko. Igual hemen zen? Hemen dago. Ze polita, Zeppelina. Animalitxo bat emateuta. Ekolokua. Ojo. Epa! Calm down. We're safe. Oh, it's really disconcerting popping in and out of existence like that. Where are we now? Delta. At least that's what you said before the crash. Oh, right. Of course. Is this a Zeppelin? Appropriately named. You think you can get us to Theta? It's a cargo transport. They use them for moving materials between the sites, anything that's too big for the shuttles. I'm sure it can carry us. Why won't it work? Come on. Oh, the tool chip is bust. Isn't that part of the Omni tool? Look who's been paying attention. I had to deal with that back at Upsilon. Then you know how it works. We need to get a new tool chip and switch it. Care to point me in the direction of the closest tool chip storage? I think it would be easier to just take one from a robot. What? Just knock a robot over the head and steal their chips? The toolbox over there says it has a stun baton. You could use that. Come on. I don't want to hurt anyone. Isn't this a bit much? It's just a robot, Simon. We're just robots. Sort of. I'll get us the chip. Manporro. Manporro jarri hau, ez? Manporro bat eman behar diot. Osea, momentu honetan, uste dut lehenengo aldiz jokuan, hainitzen ulertu nahien ze pasatzen historien, eta itzultzaile txipa, zuzentzaile txipa, itzalita eukiet. Venga, eman manporro, ba hori, grazien izan, baina aldaten berko dugu hori. Manporro. Manporro. Vale, eta manporro bat jotzeko zea bat dago, ez? Of course you do. I wanted to let you know that I know. You didn't blindly pick me out of the herd. The slow waves of Delta crashing against the shore had an undertow that pulls you into a slumber. It's a beautiful thing. And I won't be selfish. I will help. Tuck them in, watch them sleep. They too will find peace within the universe of the WoW. Jokoa oso baxo entzuten da. Vale. Altxe gongo orduan. Gelen nire hau txantzatu zen baxo eta pixkatiko gongot. Ia guain, estamos. Eskarrik asko iruzkinagatik, bide batez. Eta
Eta erreminta bat zeola manporroa jotzeko, ez? Hemen dugu. Guess that gets Blot! Ondo. Eta nola aukeratzea hori? Behar da momentu nateakoa, ez? Joko pixkate estilo hori dauke. Normalen. Behar danen atea behak azaltzea izu katxarroa. Ez dago zuen bestezuko aukeratzen ibili beharrik bat eta bestea moitu eta zea eta normalen izaten bezala. Hau ez da manporreo behar deuna? Ah, come on. Bai. Bai, uste balen bait. Txirriporroa. Apuntau pistoliekaz. Eman diot. Gertu jartzea asunto. Jack. Venga, etxeako. Hostia. Hor txipiro saltza. Zer deu? Hartu inberko hau bainaz? Hor. This works. Hone funtzionatzen espero dut. Vale. Eta hemen... Antzan. Hartu txipa makina daukana. Bai, hartu ez da. Eta baina hemen draust. Ram. Thanks, Simon. Don't be mad, okay? We really needed that chip. We'd be stuck here. Could you do it? Kill a robot like that? I get attached to them too. I'm not a monster. But in this case, it had to be done. Is there a difference between them? I went for the small one. No! Not a cage! Those are so cute! What? Oso monoak dira. Oh, don't worry. They're dumber than rocks. You're the worst. It's just beginning to sink in. I mean, really sink in. I'm a robot. Didn't we cover this already? Guess I've known ever since I woke up at Upsilon. I just keep suppressing it. Like my brain doesn't want me to think about it. It's really getting hard not to think about it. Yeah. Could you maybe hit that switch over there so we could get moving? Oh, yeah, sure. Eman dizeiokezu etengailuari martxan jartzeko, hoi ondo dago, ez? Etengailua, interruptorea etengailua, ez? Ez da androide replika bat ere ez. Zero pena. Thanks. Beste zerbait lehen bokizu itzulpenakin konturatzea zerbait arraro dola abiso biazu, eske hainitzen apuntatzen da irakurtzen bitarten da igual ies irentzait bai ondo igual ies irentzait ditzen bat oso monoak dira bueno, aurre egin dugu, pasarte purtzila hau pasau dugu betakoa zitalko nahalkuei esker, betire. Manporroen aurretik egon dira esaldi batzuk nahiko gaizki, baina zaila abiadura horretan konturatzea ere. Igual gero zuzenekoa, hau, zitalko idazten hasten izenen zuzenketak, igual errepasatu ingot zuzenekoa eta apuntatukoet. Oso ondo egin duzu, Simon, deltara desbir. Joder. We should touch down on a cargo platform just outside Theta. Then we just head inside, grab the Dunback, and head down the abyss. 4,000 meters. That's a long way. We don't have to worry though, because
With the Dunbat, the Ark could have been in the Mariana Trench. It'll hold for anything. That's great. And then we can start listening to other people when they talk, because that's how conversations work. What? Oh, sorry. I just can't stop thinking about what we've become. It's clear that we're no longer human. But then how can I feel like Simon? How can I feel like anything at all? I mean, technically, I don't have any ears, no mouth. Christ, that's a weird thing to think about. I mean, I'm making sounds. I'm still saying things. You sure are. Okay. Your new body most likely has senses similar to those you had as a human. And your mind, only knowing one way to perceive the world, superimposes that skill set on top of your new features. So my mind is covering it up, pretending nothing's different. If it didn't, you'd probably be incapable of interacting with the world at all. And the stress would either kill you or make you go insane. So I've found a good balance between awareness and ignorance. Does that mean I shouldn't think about this stuff, or are my thoughts actually making me cope? Could I tip the balance by suddenly gaining some insight and go insane? I wouldn't worry about it. I mean, we have real things to deal with. Saving mankind, remember? Speaking of which, we're closing in on Theta. I'll eject the Omnitool. As always, don't forget to take me with you. Kath, before you go, the artificial intelligence you mentioned in the escape vessel? Yeah, the Warden unit, the WOW. Is it the WOW's fault that we're like this? I mean, it seems like something an unreliable AI would do. I suppose it set the ball in motion, but it's not directed with purpose. It's really complicated to explain how machines think, Simon. Concentrate on getting inside Theta, okay? See you soon. Theta, euskaraz zeta. Bueno. Gainera mezu kritikoak batzuetan ez dakizu horrela izan beharko lirateken edo itzulpenaren kontura den. Pertsona robot bihurtu dira, bai. Lehen esan dudana atzera botako dut orduan. Zetangana. Hau datazio norbait eraildu lehentsi... Ja, egida, bai. Datazio norbait eraildu lehentsi bat lortzeko. Bai. Asuntua. Ja, asuntua robota gehalagoan, Olako historioa dago. Movida fuertea. Eta ni uste eta faltzen joala, Amara lortu gutxe da faldu gabe oendik, ze fundamentu dago. Gorde eta irten. Bai. Bueno, indeu saioko eskorra aspaldiko partez, da berriz esartu geha soman munduan. Eta, zuzenketatxo batzuk atera dira, repasatuko ditut baita, gehiago ere jartzeko, testua zuzenekoan lagarra gatzen. Eta bestia, eskarrik asko beste behin ere, hemen azaldu zeaten adizkidoi, Zelda ez. Eta hoxe, launok! Bentsat pixka da aurretuzu, bai, zitalko, beti bezala zitalko azalduanen, aurretu du pixkat. Galduta bilta gero. Eara, guapo, zati hori nahiko zitala izan da. Launok, ondo izan. Laster arte, jarraitzeko megatazio hurrengo arte. Aupa, ekaitza. Martzel Full HD. Kalidade gorena. Eta bai behon dizuela, ekaitza eta idergorro, zorionak. Asko postoia. Martzelen etorrerakin. Eta taulaxe jarraituko du. Ondo izan. YouTubeko eta Peertubeko ikusentzulei aurrak. Aurpegia 5 pixel art pixka ditet. Martzelen. Agurrak lagunok. Laster arte. Eta jarraituko du. Ondo izan. Adiu.